Transformaziorako eskolak da iaz hemen Fiseko fakultatean sortu zen mintegi bat eta sortu zen unibertsitateko jakintzanari ba, alternatiba bat izateko ze hori, ba, autore asko ez dira muten eta gainera muten den autorea de Euskal Herrian kokatuta apenas dau. Nik iaztik gogoratzen dutena edukitan edo neri buruan geratu xaten eztabaida batzuk hola potentiak izan lehizkenak zian, ba, bueno, alde batetik ekonomia feministatik landu geben gauzak bastante geratu xaten buruan, ba, hori, balor de uso eta balor de cambio hori nola bai eremu reproduktiboan eta gizonek okupo doen eremuan nola bai emuten dian erlazio horrek pertsonen artean, baina gero, haber, familia barruan ze erlazio mota emuten dian, eta hori ez du lain beste lan du. Eta ekonomia feministatik, ba hori aldarrekatzen zen, ba, badauzela beste erlazio mota batzuk, piramidean, azpiko partian geratu dianak ez dianak ikusi, baina emakumeek, ba, familia barrutan eta adibidez, ba, ba hori, alde batetik, hori ez dagoela bape esplikauta ekonomia kritikotik, hor zer gertatu den, eta beste alde batetik hor badauzela erlazio batzuk ez dagoena zer ikusirik balor de kanbiokin. Gero, independentziari buruz ibili ginen pentsaien, eta Euskal Herriko independentzia lortzekotan, zein izan bia den, independentzia horren alde burruka ingo sujetua. Nahia Paulasekin zan sujetu likido bat, eta gero Jule Goikoetxearekin gehiago zan nik ulertu nahenez sujetu desberdinen batura bat ba, Euskal Estatu Gintza Feminista horretan bueno, Euskal Estatu Gintza Feminista besta helburu bat da prozesu bat. Ba hori, baina gehiago zan sujetu anitzak elkartzea ez, ba igual emakumeak, edo transak, edo etorkinak, edo euskaldunak. Ongurti nahi izan da hori dana bizkate batu einera baten. Orduan, diferente planteara be bai, bera transformazioa eskolak, oza, pasan urtin aztero ponente bat torte esan, dorrezik ez da baiat esan, ongo urtin iru klaseak hau. Iru klase edo iru saio. Ponente bako txantzako horren nire esan lehenko kundixango zala alkar prestakuntza bat bestera batea ikusti, biharren inbera ponenti torriko zala eta hiruarren nahia izango zan bizkatoria aldegin edo pasan urtin Euskal Herria Tropikala zan bloki, ba, saio bako txea ekarteko. Hau da, hiruarren klasin Euskal Herrian zentrateko hortxe ideiaz. Aurten landukun gaixetan Marsekin hasi gara eta ia indu Marsekin lau saio gaurkoakin, eta ingu beste bi, eta ia marz bukatu ingu. Eta gero landuku, ba, urrengoa izangoa biopolitika. Eta biopolitika da nola regulatzen diren gorputz hegemonikoak sistema honetan. Orduan, nola sortzen diren badioz medikuntzaren bidez edo psikiatriaren bidez edo ba, instituzio horrein bidez nola sortzen den gorputz bat normala dana eta nola dauzen gero beste gorputz, nola beharrezkoa den gorputz batzuk apartaikia normaltasunetik, gero beste gorputz batzuri normala ditu alizateko. Eta gero landuko ba, transfeminismoa, antiespedismoa, antipsikiatria, estatuentza feminista bebai, nazionalismoaren norabide berrixak, no, transformazio eskola gehien bat erantzutetze, ez, utxune batea bat, lehengoku eduki aldetik, ez, zelan alau urtin karreran ez lantzen kasi-kasi emakumeik, ez, oza, bueno, ez lantzen gizon zuria beratz bat ez beste ise. Gero bebai, oza, transformazio eskoletan bertan bebai ez isateko klase magistralan hori dei, de pertsona bat ator soltaten dau txapa guzti eta gero gukori ba, puntitan eruten dugu etxea. Baizketa danon artin batzen gara mentxe, aztin behin, eta lantzen dugu testu ezberdin batzuk dile, esan dugu hiru estetik behin ponentu datorriko lala, ponentik berak bisaldutako testu. Orduan ponentik aukeratzen dauze testu irakurriko hori zen, ba, beratorri baino horina, beratorri horin eta gero,
eta horren inguruko lanketa bat etxen dugu, bizkak geure hartin, geixa, horizontala guero ez da izan, detxu. Irakasle paperak entzen dalako. Osea, ez da inor boteri aukena beste denan gainen, ez da inor jakintzen legitimitatea aukena, orduan geure hartin ez da bai datutako hori bat, gure hartin ez da dutako kontenido batzuk, eta hori UPV asko alegin jukora, ez? Hezkuntza dinamikoa bat, besti, baina ez da reala da ez da gisa. Da transformazio eskolak atzan inorrei alternatiba interesante bati.